250 hitzordu antolatu ditugu. Hori guztia 700 metroren barruan eta 5 minutuko distantzian. Ekin diezaiogun bada ibilbideari. San Agustinetik hasi eta Landakoraino disiplina ezberdinak batzen dituen 8 espazio aurkituko ditu azokazaleak. Plaza bakar bat, 8 kolorekoa euskal sorkuntzaz gozatzeko. Arte eszenikoen pasioa gorriz islatu dugu kutxa horretan, eta gorriz markatzeko eta gogorazteko hainbat data edo hainbat hitzordu ditugu aurtengo eskaintzan, ez? Eta gero, teknika guzti horiek holtza gainean edo ikusteko aukera izango da zirko anabasa dituriko ekimenean. Eta bertan, 6 taldek, 6 ikuskizunen labinak eskainiko dizkigute Euskal Herritik etorritako hainbat lekutatik, ez? Sortzaileekin harremanetan jartzeko eta hausnarketarako gunea ere bada irudienea, eta horretarako hainbat ekintza eta antolatu ditugu. Mahai inguruak, solasaldiak, tailerrak eta bestelakoak. Fikziozko film luzeen artean, Amama, Pikadero eta Euskal Herriaren abedeak izango ditugu. Hautzenea, potolo dator, 350 kontzerturekin, eta solasaldien gunean diskoak eta liburuak guztia izango dira 52 aurkezpen. Bisitariak eta sortzaileen topaleko izateaz gain, kontzertu handienen plaza ere badala, batez behar azoka sarratu eta gero. Kutsa berde hau zabaltzen danean, aurten disko ateratzen daben musika taldeen aurkezpen kontzertuak bertan jasotzen dire, eta batez be perfil eta adin guztientzako hitzorduak izaten die. Bereziki, hezkuntza, euskera, hedabideak, eta sortzaile eta garatzaile egin nahi izan diagu tarte berezitua. Era guztietako proiektuak egongo dira bertan, baina bereziki arlo hauetara txikitutakoak. Modu horretan, komunidade ezberdinen topaketa izango dela esan dugu, baina nabarmendu nahiko nuke gainera aurten bereziki komunidade oso ezberdinak bilduko. Eta hainbat sortzailerekin jarriko dira harremanetan. Aurten bereziki aipatu gura duguz ipuin kontaketak eta tailerrak. 15 ipuin kontaketa izango dira eta 16 tailer. Azoka giroten dagoen bitartean, telebistaren kutxa more honetan emisio jarraitu eskeniko dugu, azokan gertatzen dena eta sortzaileak eta kartzaten nobedade guztiak Durangotik zuzenean jarraitu izateko. Aurten gainera, inoiz baino hedabide gehiago arituko gara elkarlanean, Goiena, EITB, Hamaika Telebista, Kanal Dude, Tokiko eta berriaren lankidetzan oinarritutakoa baita proiektu. Iazko esperientzia errepikatuz, aurten ere azokaren zurrunbiloan geldialdi bat egin eta gogoeta bultzatzeko parada izango dugu areto nagusian. Etorkizunari begira jarriko ditu egitaragoak gaur egungo sortzaile, kultur eragile eta industriako kideak. Andoni Egaña, Asisku Meneta, Zinemaldiko Maialen Beloki, Jose Maria Gerretxe Porrotx, Itxaro Borda, Ruper Ordorika, Eider Rodríguez eta Jon Maia dantzariak izango dira besteak beste, parte hartzaileak solasaldi eta mailengu. Eta noski, areto nagusitik atera eta Landako guneko karrejuetan barrena ere izango du zerikusia azokara bizitan datorrenak. Aurten, 259 estan izango ditu gustuko duen hori eskuratzeko. Guztira, estan horietan 350 nobedade aurkeztuko dira. 228 liburu, 63 disko eta 19 aldizkari besteak beste. Gora bota kaja danak, bai. Minik engabe, eh? Iruan bota kaja. Venga, 1, 2, eta 3. Ederra. Durangoko azoka da.